honetan ere sasoian egon dadin. Gaur, gurekin, lan horretan urratsak emateko prest dauden kirolariak daude. Abestia kontrapasa, liburuaren 88 zenbakia, orria 24. Atera daitezela Ugeragako futbolariak, pala jokalariak, Minarrekolandako menditaldekoak. eta ikasietakoa apurka-apurka mingainan dantzan ipinten. Abestia Euskaldunek munduan, liburuaren 74. zenbakia eta orria 20. Atera daitezen aita eta berbalagunak.